Victor Sarasola nauzue, 21 urte dauzkat, Bidasoa ikastetxean egin dituen ikasketak nik, goi mailako zikloa, de telecomunicaciones e informáticos. Telekomunikazio zikloan, bat ditugu asignaturak, badia batzuk teorikoak, beste batzuk praktikoak, eta badia teoriko-praktikoak, ez? Beti teoria zerbait ez bada asignaturan bertan, beste asignatura batean praktikara aplikatu dezakezu. Orduan, nire kasuan, nahiko erraz egin zitzaidan ziklo guztia maitzeaz. Komentazioetan irakasleak zaretegan ez nintzen juten Leonardo proiektuakin atzearera praktikak egitea. Bildur asatzen zaizu ez, gongo zea Alemanira, ez dezu ezagutzen. Azkenan area jo nintzen Alemanira, bertan Leonardo proiektuakin noski egite dituzu hizkuntza kurtsilloak. Praktikan orain ditun Crisol Esprasul zeneko enpresa batean, zala hizkuntza enpresa bat. Zeuzkan delegazio ordezkaritza batzuk, Hamburgon bertan. Gure helburua zen ordezkaritza horiek virtualki lotu ez. Orduan egin genuen intranet bat desarrollatu. Aurreko urtean, zeon ikastetxean irakasle bat, urrats bat proiektuan barnen zeon, eta beti izaten zion, zuk izango zea urrengo urtean urrats bat. Hoi zertan datza, zure enpresa sortzeko aukera, behintzat. Laguntzen dizu, zu dauzkazun ideiak nolabait errealitatera eramaten. Zuk enpresa bat montatu nahi badezu, noa zoaz laguntzak bai asesori aldetikan, bai diru aldetikan. Nun ematen zea alta, autonomo. Baitezu proiektu bat hasieran, zure ideia guztik bertan plasmatzeko, eta ikustezu hor, liburuzkan, ia, aukera dago hori aurrera matea, o ez, ikastetxeak jartzen du, lokal txiki bat zure esku, hasteko. Orduan, lokal txiki bat zure esku, eta gero, bertan daukazu DSL konexioa, ordenagailu bat, tresnak, makinariak. Urrats bat proiektuaren bitartez, azkenen suertuet oain daukadan enpresa, Infortek izenekoa, servicios informáticos personalizados. Talde batetik egiten ditugu web orrialdeak eta imagen korporatiba. Bestaldetik egiten dugu segurantza instalazioak. Goi-mailako ziklo bat nahiko ameno egiten da, saiakera egitea nik edozein gomendatzen diot. Ikastetzu bertan ez bakarrikan ziklo hori, baizik eta lan taldeak egiten dituzu, egoten da lankidetasun bat, ez orduan gustora duten zea, oso esperientzia baliogarria iruditu zait. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.